sozialetan holan aktibo edo edukize sortzen da edukize egoten, eske urte bete bezdarbiet. Da, esatutan jenti beti esaten dago, zelan ez? Sortu osun apurre, en plan, Euskal Herri mailan asko da euskeraz gainera, da, bai, behatzi edo, engotxo guntxe, behatzi amarrile. Betidanik nahi isen dut, baina gauzi da inozena zela atrebu zehatzenin. Sare sozialetan da esponi dudun ikesara, da dano dekegu bilurrez da kritikiri edo esango da benari. Da, ni akortan DBH-en sortu nebala nire YouTubeko kanala, da. Gero dana borraune ban, genti berbetan, burlak, ja, ez dakizuz gauzak distingitzen non horbrometan da bilen, uli hartzen da bilen, edo benetan ondo jauste jatzulako da bilen, barrezka, da orduan horregatik dana gaitik borraune ban, baina beti eukiot hori gogu. Zelan definuiko neban nik eitxotana, humori izango da, listo. Eskieto zerriot. Nahiotan nahiot, ez teket ena derrigortzen zo zerreitera. Eske ustot ida asko beheztot alabier. Porque igotot buruti paseta jaten lehenko. Igulegun txar bat deuketa nahio kontau, kontau jot. Humore tokigaz, edo zoze pasau jate kalin pertsona bat ikusiot zoze egiten, da igul horretxegaz egiten. Ez dut egiten horren beste idea pentsau edo planifikau edo antelazio barik, ez dut pentsan bizerze grabau adibidez. Edo ez dut esaten idea badeket eta bertan momentu nahi jot bururetu arte jatena. Ena ejemplu esena, egiz esan horretan. Kortan alelengo lan bidizu eizana super erdi birala, Euskal Herri mailan nitzako birala da, 10.000, 15.000 bizualizazio dekon bideo bat euskeraz, hori birala da. Da, akortana esan, justo hori, ez da, genti diskutitzen ian, nik nungo euskalki zenuken, genti oso galdute eguen. Genti oso galdute eguen. Bermioko esatez tiek asko. Bermi honen agon behin inoz, así que imaginau. Baina bai, gentiri hori guzti dago, bai. Jo, niri lehengo lotzi. Atzen niri handi baten zurten kalera da, ze probabilidade da non horrezaune ikusti. Nik ustot, hiri handi baten esposu nahi pertsona bat ikusi izto zure ikusiko. Erritxike baten hori ezin izko da. Da ni pentsetan eban lehengo, baina bebai, neure familiz egaz, da neure lagunekin, purtsu bat, nire lotzi, baina hasieratik eukiotan arreri, benetan esatot, eta eske hasieratik esan dut, isen da añona, bai familizik, bai lagunek, bai errize. Danari eitzie ilusio bat, edo ez dakit, bai, herri txiki bateko jo, behitu, ez da, herri txiki bateko neskin orartel dudan, ze bai sentitzot, jo, neure nibelin, bai emona zela esautzera. Da, orduan nik ustot, herrizen, bai, igerri eitot, batzuk arrotasunez esaten da bela, jo, ja nire herri txikiku da. Igul hiri handi baten, esan isengo horren besterako, porque hiri handi baten, egongo di beste eduki sortzaile batzuk. Baina eske hemen herrizen, eta inguruko herrizetan, ez da. Orduan, bai sentitzot, kriston maitasune, herrikokin. Eta bai, errezaue edukize sortzeko. Zatzen nien herri txikiko bizitzen mundu guztiri guztiako ikusti. Hiri handiku normala da. Así que hori xe. Ze Bilbon begona, Ni Bilbon, hasi nintzenin Bilbon bizi nintzen. Edukize sortzen hasi nintzenin Bilbon bizi nintzen. Baina hori xe. Akortana hasi nintzenin pentsetan ebala, mesedez haulestiko inok ez ikusti, baina gero ez da isen. Dana onerako isen da. Así que hori xe. Nik ikustotaz, euskal influencerrak euren join zinemaldizen da bai badekie komunidadi euren hartin. Ni etxate ena sartu, neu bena mobidu, da inori heltzera gauzak amen mundun nitzako eduki sortzea bodun ez tozu etxain biderrak, bengan, zeu jumizare euren bile. Da ni egize da inozen enazela neu behorra asko mobidu. Zehatzen inau nitzako hobi bat da. Ez amendi bizi izeteko ez da, nire kasu. Nik enedan jarraitzen eduki sortzaile bat da super fan aixen, nien aixen, bada jentik
super fanak dizenak, ez da, pertsona guztia batzu, pertsona publikoa guztia batzu, da bera jarraitzen daben, osea, berak egiten daben edukik dana konsumitzozu, nik inoz ez dut inola, ni temporadak inoi, baina bai beti guztau jate humori, da komedizi. Ordu nik banekizen, nahi nebana, nik egiotana, beti eukiki toke komedizia edo humore bat. Ordu nigu leheredu odun bai ibiline bazan, nik jarraitzen eban genti hori topetotan egin. Batzutan, zuzare sozialak gauza asko eta horako aldo zuzibili. Apoio bat topetako, edo informetako, nik topetan eban barreiteko edo ondo pasetako. Orduan, más o menos hori nahi noan. Orduan nik ikusen eban, irik ezen guzteta jaten edukize dela eduki naturala. Telefonu hartu da nik hemen konteti. Ze hori da benetako, da hori da nitzako xarbidekona edo engantzetan da bena. Orduan nigul más o menos hori xalegin nintzen jarraitzen. Inoz existi, naturala izeten. Da, igule bidizu grabau, da, urten da ben bodun. Ja, igon, eta listo. Ez, igerten di eduki sortzaile batzuk, gioie, da kriston preparazioie, da olako gauza dekiezela, da nikolako horik enebanai. Así que igul, más o menos, igul bat jarraitu biherrin eredu bodun egin ebana da, jakin zerreztota nahi, zer nahiotan, da, más o menos hortik ditu. Sare sozialak ate asko zabalduztiez, asko, da beti eskertukot, eta gainera euskal komunitatik, honek telebizinoiek, irratizek, eta bertako bebai autonomu, bebai, ontsa zangotan, sosegaitideko nezentzu, eskuk zabalik hartu nabe, daurek emoztiez oportunidadik edo aukerak, ze bestelan sare sozialetatik ezin oso bixi, euskeraz gitxi hau bino. Baina hasi nintzen sare sozialetan lortuotaz kolaborazio asko, bai telebizio egaz, bai irratiz egaz, bai aldizkarizekin, bai esan dutana enpresa txikitzukin. Bertoko autonomuk edo bertoko komerzizio euskaldunek bai eskeniztiez kolaborazioiek edo eurekin sos erreiteko eta horrek asko lagundu dau. Egizan, horrek ja bai emoten dau diru, ez bizi modua mendiketeko beste, oin nina bilen nibelin, baina bai, gehia aurrera jarraitzeko koguk, behintzet, mantenidu iketu. Ze ikustozu jentik zelako harreri eiketzun. Da gainera, ordaintzetzuen inzuri eiki guzteta jatzun zoze gaitik, asko behobeto. Abetzen in orduk di sartzen dizenak, Segul bidizo bat eiki ez da dana pentseto gunaga bier baten modun, baina ja telebizinoen irratizen eta kolaborazioek ja atzin beste lan bat dekia. Así que, ate asko zabaldu jatez. Baina bierra be bada, bierra be bada atzin. Barrutik urtetestera botatot, eta ikustekuk di nik grabetota zan orduk. Barrutik, eskerik hau beti, gentiri esatetzet, ez da nik gio bat egiten botu. Da pentsetan bot zer esan da zer ez esan, ez dut esango pentsagotan erdize, da esangot ez dut nahi esan beste erdize. Ezinot gio bat jarraitu, asko kosteta jate. Hori arazu bai isen da, gero bat eleiztan irratitzen da horrekin bierrerik eran, hor bai aukiot arazo bat zen ikustot hori urtete jatzu edo jatzu urteten. Jente askok bi dau organizazio bat, gio bat, kamarin aurren ipintzeko, beste lan ezin jau. Nirik totalmente kontra da. Nire buru beste velozia da baten doi, da buru da haue eta dana batera kriston liadi da. Orduan, nik esatot, barrutik urtetik jatena. Benetan. Horregaitxe paseta jatena da, berbasko bai jotala, da igul nire lan gehienok jotana da editetako orduan. Zenik igul, zuek ikusto zuen, minitu tardiko bidizu erropana, en plan... Igule gona grabetan, 15 minutu da berba. Da, horren bestera, bidizuk motxak isen bidizelez asko batot. Da hori paseta izate, ez teketalako gio bat, eta haotik lehengo urtete izaten azatotarako. Horregaitik da. Da nik ustot hori zedala bebai humorin toki, Zenik erakustot gauza naturala. Orduan, hori da. Zema denporatu ardetotan bidizo bat egiten, adibidez. Segun zelako bidizo dan. Ni badakit da bidizo batzuk guztetan dizela da beste batzuk ez horren beste. Hori holanda. Eta hau da noinen egon, baina oin egun bai jot irratizagaitik literatura. Bidizo luzienak normalen izeten dio horretxek. Badakiteten agenti guzteako zena eta literaturanak. Nik telefonu hartu damen grabetotana, nik 15 minututen egin deket.
Horre normalin gehiago ikusten di, aste barrun da holan, ze ez teukedan denporarik edo rutinatik kanporan abilenin, horre di errezenak, ze horrek tardetaz. 5 minutu grabetan, batzutan editau bari peigototaz. Baina bideo apurtxu bat, ja elaborau hauek, asko tarato ze ondo gatzen nahi, baki jentik hori guztau mozakola. Orduan, pillo, arazu da izeten dizela, igul 40 minutu de grabazion. Da, gero hori editeti, 3 minutuko bideo baten, asko kosteta jate. Ze elegidun biozu zen nahi osuna gertzi zerrez, igule ez da ondo gatzen, igule gauza bat ez tozu esan nahi zuna, edo da orduan baitarretan da hori da igul gehien kosteta jatena. Ja udanez, baina hori negun, hainbeste gauza dekeda zintxeko oso gatsa dela. Bai ikusten marozu kalien, autobusin edo betina editetan. Ze horretan ordutan edo igula 5 minutu pasio deket, orduntxe editetot, ze eske bestelan ezin ja. Ze igul baitarretu ordu berdi 40 minutu bideo bat editetan. Osa, ez da, hor da igul, erreza bai bada, gatsa da denporitopeti horrek egiteko. Ze eske, bideo motxak badi, baina eske nik egiote zatotan atzenin, ez da nik egiotala trenak TikToken, sino bideoak berbetan di, orduan denpora asko tardetot. Más o menos esango gu, numero bat esan bibot, 40 minutu. Bideo bat grabau, editau, da igon. Pasan urtin bebai, negun amarauna zaiun, Euskadi irratian egon nintzen kolaborazio bodun, da guk geunkegun BookTok Euskadiko saio txiki bat. Eta orduan aurten berriro engogu, da berriro 2 astetik behin jungona, da horixe, kanbizio apurtxu bat txikitzukin, ze aurten alegin juko gara jentik parte gehi hartzen, jentik gomendetazko zen liburuk irakurti. Hori atzen inkeston kompromisu da, ze esan dutan dana da gero, karo horrepidizuk preparetako liburuk irakurren bidi. Así que ni alegin jukuna astin liburu bat, 2 astetik behin liburu bat, irakurri da gero iruzkinek egiten. Hori da nire proiektu da, egiz esan kariño gehien deutzetan proiektu. Da, esan duguna, bideo batzu bada, ez guztetan izena, da uste batzuk ez, da justo hau da, jentiri itxako asko guztetan. Baina oso politxe behitzen zeat, euskal literaturiri hori hueku emoti nire sare sozialetan, da hori xe da, eskutan dekedana. Nik, nitzako irakurtik beti euki daue kriston, hueku nire bizitzan, ze beti guztau izizate. Txikitetan esatezuna, zeago pereziz eskolan derrigortzez haitzuenin, inoritxako guztetan. Hori beste tema da, eskolan irakurtzi derrigortzi, da zelako liburuk derrigortzi. Hainiak hortana, deskubruna ninen Los Juegos del Hambre, da Divergente, daulako liburuk orduntxa hasi nintzen engantzetan. Niri beti guztau izate, solako xe fantasia, da nitzako gomizan, bikote bat, da maitxasune liburu bat guztetako. Eta hasi nintzenin euskalako literaturari emoten, beran leku nire bizitzan, beste literatura genero pilo bat ezautu nebazan, ze euskeraz ez da horren beste maitasun historizari. Gehiago izeten di normalin o politika o historia edo askotan drama psikologikuk, olakuk, eta konturetuna horrepe asko guzteta jatezela. Asko. Eta hori xe, disfrutetot, liburu eskasa da nien, hori bai dala sufrimentu, ze oso luze egiten da, baina oso liburu hona dizenin, ni benetan, serize bat edo pelikula bat, baina asko bobeto pasetot. Eta hori xe, mundu danari izango notzen, emoteko alegintxo bat. Benetan, hasieran kosta egiten da, baina gero engantzetan bazara bizizo txarrena da, ze oso garesti jedi. Hori izango nuke. Ez totales hartzen lan bodun, daito tales denpora librein, ez tot hartu rutina bat derrigorrez. Ordun enak antzetan, ondino ilusio bardinak ebizoa grabetako, ondino gogu dekedaz, eta enazelez derrigortzen bez, nik ustot enazela naskatuko. Da egunen baten izten bot da naskatu nazelako, edo ez teuketalako denpora fizikorik. Lan bodun bakarrik ez dut ikusten inoz posible izango zanik, ze euskeraz bastante heldu alzarin publiko bastante txikize da, eta ezin esku da horretatik diru lortzi. Eta, hori xe, disfrutatu,
nik jarraitzotaz influencer batzuk erderaz egiten da bezenak, eta bai izaten dabe TikTokak adibidez emotetzi ezela benefizio batzuk hilero, visualizazioa gaitik. Niri ez, ze euskeraz ez zara heltzen horretara. Orduan, ez dut ikusten lan bodon, inoz izango danik. Igun lan bodun bai ikustena telebizioen, irratizen, baina ez bera sare sozialetan. Sare sozialetan hasi nintzelako zabaldu jatezan atitan, igul bai. Igul bai, ze hor bai baloretan da ja bierra bebai ekonomikamente, edo inok ez dugu egin doain lana, eta igul hortik bai ikustenaz. Baina, hoi momentun ez da realisti. Orduan, igul ikustena 5-6 urte barru, neure biertxugaz, eta oin arte, sare sozialetan denpora librin, eta beste telebizioen da beste komunikabiditan, bebai gu beste ekstra baten bodun. Baina bier bodun, lan bodun, ez dut ondino ikusten, realisti, nire kaso. Oso jarraitzaile jatorra dekedaz, da niena honena, esatotana, influencer edo tiktoker edo danan bodun, ze asko kidatzi jestie, da alegintzen arantzuten batzuri, baina batzutan larrek bodun da, ze ni aprobata sozialana, ni bidizutan ikusten oso hola, baina gero nire bizitza realinena horren zabala, orduan batzutan abruma bodun eitena. Baina lantxipe pentsetot oso komunidade txulu, da asko igertot zuzenekuk eta ineran. Ze zuzeneko bat esaten boten gotala, betiko 34 pertsonak, nire mini komunidadi beti nigaz dauzenak, nigaz berbetako gogukin, eta bebai kalin ikusten bana begatu ikena, da beti kriston interakzio politek, naturalak eta sanuk eukiotaz. Así que horixe, neuri faiu ez totalako nahiko kasu egin, baina esan totalako, atzerin ni pertsonaje bat naz, baina gero nire bizitza realin bastante paradinaz. Orduan, apur bat horretxetan nabil, komunidadi sortzen nabil. Zatzen ez da bakarrik egin bidizuk. Nire responsabilidadi bebada, arekin jentigaz interaktueti da alegintzi sortze familia bat. Baina bai, esango nuke oso komunidade politiek gara.